Josepa! Zertan ari zara? Zer, liburu bat irakurtzen? Ze liburu da? Sator txiki, nik uste dut, zuge bat trabatu zaizula estarria. Zuge bat irakurtzen ari naiz asto txiki, ez alduzu ikusten? Eskerrak, atera zaizu zugea estarritik. Erne bili orain, ahoan gelditu zait eta hurbiltzen bazara, koska egingo dizu. Ze ari zara irakurtzen? Munduko puzkarrik handiena. Oh, munduko puzkarrik handiena horrela aldu izena. Bai, Eta zer kontatzen du? basoko animalia guztiak elkartu eta lehiaketa bat sortzen dute puzkarrik handiena nor botako. Oh, eta nork botatzen du puzkarrik handiena? Ezin dizut esan, ez duzu irakurriko bestela liburua. Aizu, egingo aldugu guk ere lehiaketa hori. Konforme, baina inurri hau ere gonbidatuko dugu. Ados, bale, hasi zu. Hori, haze puzkerra. Oraini, Badoa, ikusiko duzu. Hori altzen dena. Uste nuen astuek puzker handiagoak botako zenituztela. Tira, eta orain, zure txanda da. Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETB Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.